Inflazioa moteldu eginda urrian estatistikako Institutu Nazionalak baieztatu duenez. Energia prezioek emandako arnasari esker. Elektrizitatearen prezioak lehen hilabeteetan KPI gorantz bultatu zuen bezala, orain ere KPIa jaistea eragindu. Hala ere, erosketa saskiak oraindik ere hazkunde errekorrekin jarraitzen du. Elikagaien eta alkoholik gabeko edarien igoera 15%koa izan da azken urtean, eta azken 30 urtean izandako igoerarik handiena izan da. Nabarmentzekoak dira lekaleen eta barazkien, esnearen, gaztaren eta arrautzen eta haragiaren prezioen igoerak. Etxo guztioi eguerdion, ongitorriak gurean gaur magazinera. Azaroak 16 ditu gaur, asteazkena da. Testu inguru honetan, 2023ko kontuak negoziatzeko bigarren bilera erronda egin du gaur Pedro Azpiazu Ogasun sailburuak. Hizketan asterako sailburuak argi eta garbi esana zuen proposamenak kontuan hartuko zituela bai, baina ez egiturazko aldaketarik egin. Euskal Herria Bilduk bere aldetik Jaurlaritzak aurkeztutako aurrekontuen partietan 450 milioi euroko aldaketak egitea proposatu zuen, degradazio arriskuan ikusten zituzten hainbat atal bideratzeko, eta Elkarrekin Podemos IUK taldeko ordezkariek berriz aurrekontuetara aurtengo soberakinetik 511 milioi euro gehitzea proposatu zuten, herritarren bizi kalitatea hobetzeko. Alderdi Popularrak zergaik jaistea galdekin zion Jaurlaritzari. Eta akordiorik gabeko beste bilera baten ostean, astebeteko grebari bide emango diote Bizkaiko metalgintzan. Sindikatuek FEBen patronalari aurpegiratu diote bilerara esku utzik joatea eta haren jarrera inmobilista salatu dute. FEBek bestalde beste boste bileretan eskaintza hobetu duela ziurtatu du, baina aldaketak egon badiren arren, erosahalmena bermatzen ez dutenak dira aldaketa horiek sindikatuen arabera eta beraz ez nahikoak. Arabako metalgintzako sindikatuak eta ASEA patronala irailean akordio batera iritzi ziren. Aurretik, sindikatu guztiek zenbait elkarretaratze eta greba antolatu zituzten maiatzetik irailera arte. Orain, sindikatuek iragarri dute Arabako metalgintzaren grebetako protestetan parte hartu zuten langileak isun ekonomikoak jasotzen hasi direla. Izan ere, salatu dute, ertzaintza patronalaren eta enpresen handien alde jarri dela. Aurtengo maiatzan eta ekainean burututako 4 greba egunetan zehar, etengabe izan zen ertzaintzaren presentzia egiten genituen pikete guztietan eta kasu askotan, Mercedesen kasu adibidez, piketeari berari eragotzi zioten behin da berriro langileak informatzea, ikusgarriak izan ziren kordoi polizial horietan, eta hilabeteak pasatzen ari direnean, tantaka bada ere jasotzen ari ditugu ertzaintzaren partetik isun ekonomikoak, orain arte konstantzia daukagu azkenengo astean 5 iritsi direla. Gauzak horrela ezarritako izun guztiak etetea eta izapidetzen ari diren zehapen guztiak geldiaraztea eskatu dute ELA, Comisiones Obreras, LAB, ESK eta CGT sindikatuek. Ikusten ari gara ere, ez Arabako metalean bakarrik, baizik eta Bizkaiko metalean besteak beste edo beste sektore batzuetan, langileen aurkako poliziaren oldarraldia izaten ari dela benetan larria. Eta hori dela eta, exigitzen diegu Eusko Jaurlaritzari, bertan bera utzi ditzala martxan dauden espediente guztiak, dagoeneko jarri diren isun guzti horiek ere bertan bera utzi ditzala, eta langilei gure eskubideen defentsan, utzi gaitzatela piketeak eta beste formula eraginkorrak eta gainera legitimoak eta legalak erabiltzen. Argi eta garbi uzten, onartezina dela Eusko Jaurlaritzak eta ertzaintzak grebetara ekarri izan duen jarrera, bortitzkeriz beteriko jarrera bat dela, eta beti langile tokatzen zaigula, egoera hau nolabait ordaintzea. Bestalde, Siemens Energy Group taldeak ez du baztertzen kaleratze gehiago egitea. Joan den astean enpresak jakitera eman zuen 2022an 440 milioi euroko galerak izan dituela Gamesak, hori dela eta 2009 behargin kaleratzea erabaki dute. Enplegu bermea eskatzeko eta lan baldintzak defendatzeko protesta egin dute sindikatuek Nafarroako Sarriguren plantaren atarian.
Siemens Energy Group taldeak ez du baztertzen kaleratze gehiago egitea. Joan den astean, enpresako kontseilari ordezkariak jakitera eman zuen 2022an 940 milioi euroko galerak izan dituela Gamesak. Hala, 2009 behargin kaleratzea erabaki dute. Egoera horrela sindikatuek adierazi dute etorkizuna etengabe mehatxatuta ikusterekin gogaituta daudela. Jasaten ari garen kaleraketa guztiak urtero eta urtero, eta ja aski da, esan behar dugu argi eta garbi, eta ozen, eta enplegua bermatu behar dugula, eta Siemens Energy erosi gaitu, eta etorriko da, eta kaleraketa gehiago egongo direla esan digu, eta aski dela pentsatzen dugu, eta nahikoa dela. Asteartean, Sarriguren plantaren atarian egindako mobilizazioan, zuzendaritzari benetako enplegu bermea eskatu zioten. Izan ere, salatu dutenez, konpainiak muzin egiten die egonkortasuna lortzeko eskariei. Ez gaude pres horrelakorik onartzeko, batetik uste dugulako ezin ditugula guk pairatu beraien kudeak eta arazoak. Eta bestetik ikusten dugulako hemen gure egunerokoan lankargak izugarriak diela. Era berean, Nafarroako gobernuari eta Eusko Jaurlaritzari inplikazio handiagoa eskatu diete. Bai Siemens Gamesari esan nahi diogu eta baita ere Nafarroako gobernuari. Hemen uste dugu Nafarroako gobernuak ez da ari dela bermatzen mengo lanpostu pila bat, dira lanpostu zuzenak eta ez hain zuzenak, jendea oso nekatua dago. Eta jarraian Gipuzkoako herririk txikienera jo behar dugu. Oresan daukagulako Udan Arbeo lankidea, Oresa da hain zuzen aintzindari bihurtu dena energiaren sorreran eta kudeaketan ere. Eguzki plaken bidez energia komunitatea sortu dute. Zer gehiago dakigu proiektu honen inguruan, Udane? Gipuzkoako herririk txikiena soilik ez, Euskal Autonomia Erkidegoko herririk txikiena ere bada Oresa. 2019an ekin zioten energia proiektuari eta 2021 geroztik energia kooperatiba sortu zuten. Eneko Maioz bertako lehendakaria. Aipatu digu 250 eguzki panel inguru dituztela une honetan energia beharraren 150 estaltzen duela eta urte amaierarako erronka nagusitza dute 170eraino iristea. 300 eta 300 bat energia eguzki panel jarri nahi dituzte, hemen atzean ikusi dezakezue ostatuaren gainean horietako bat. Panelak eta energia fotovoltaikoa izpide, baina eolikoak ere gaurkoan albiste, izan ere Statkraft enpresak parke eolikoaren proiektua aurkeztuko du gaurkoan Aramaion. Zer espero daiteke gaurkoa, Udane? Statkraft enpresa norvegiarrak 2 proiektu eoliko jarri nahi ditu Araban eta Gipuzkoan, bata Aramaio eta Eskoriatza artean izango eta hain justu gaur arratsaldeko 6etan Aramaioko udalak Statkraft enpresarekin batera hitzordua jarri du arratsaldeko 6etan herritarrei itxaraz proiektuaren inguruan duten informazioa herritarrei helarazteko helburuarekin. Bigarren parke eolikoa Azpeitia Errezil eta Zesto artean ezarri nahi da, PSP izenaz ezagutzen da, eta bertan 5 aerosorgailu jarri nahi dituzte 205 metro alturakoak eta 170 metro diametro hartuko dituenak. Momentuz dakiguna da, jada enpresak Eusko Jaurlaritzari helarazi diola aurretiazko baimen administratiboa eta oraintxe bertan Jaurlaritzaren esku gelditzen da, urrengo pausoa bere izango da baimen hori onartzea eta baztertzea eta onartuko balu azterketak egiten hasiko lirateke, baina esan bezala momentuz dakiguna horixe da eta gaur arratsaldean Aramaion aurkeztuko dute itxaraz proiektua. Bolo dabiltza Statkraft enpresak Araban eta Gipuzkoan eraiki nahi dituen proiektu eolikoak. Batzuek kezka agertu dute mendiek asken nahi dituztela azalduz. Beste batzuek energia berriztagarria ekiteko ordua dela diote. Onurak kalteak baino handiagoak direlakoan. Eta kontsumitzari uztenez badiogu nolabait energia behar dugulako. Momentu honetan eztabaida pil-pilan da. Urriaren 11an Statkraft enpresak Azpeitian aurkeztu zuen udalarekin batera PSP proiektua. Bertan azaldu zutenez, Azpeitia, Zestoa eta Errezil artean 5 aerosorgailu ezarri nahi dira. 205 metro alturakoak eta 170 metro diametro hartuko dutenak. Proiektu horren harira, Zestako alkateak desadostasuna eta kezka adierazi zituen iragan astean. Hemen 3 herri gaude, herri bakoitzak bere ezaugarriak ditu,
eta guk hor hainbat gauza ikertu ditugu, beste eremu hortara material guzti hori garraiatzeko bideo guztia zestuako lurretan dago, eta enpresak azpitiko batzarren esan dakoan oinarrituta guk indako ikerketen arabera ez gea ondorio berdinetara iritsi, orduan esan gendu momentu honetan guk eskuartean ditugun datuak edukita oin, hau da 2022ko azaroan guk proiektu hori ezin dugula babestu. Dena den energia krisi betean gaudela ikusita eta aurretik duguna ikusita, gu aztertzeko prest gaude, hori hasiera zeretik esan du, eta baina ere horrela gaude, ardura posizio batetik, udal bezala. Une honetan Statkraft enpresak aurretiazko baimen administratiboa jada eskatu dio Eusko Jaurlaritzari, eta hurrengo pausoa ingurumen sailari dagokio, hori onartzea edo baztertzea. Hori behin onartuko balitza azterketak egiten hasiko lirateke, proiektuaren inguruan gehiago ikertuz. Bestalde Aramaio eta Eskoriatza artean eraiki nahi duten bigarren parke eolikoari dagokionez, asteazken honetan aurkeztuko du Statkraft enpresak Aramaion, herritarren zalantzak argitzeko helburuarekin. Eta beste kontu bat ere udane, izan ere dagoelako erabilgarri mugi txartela Bilboko metroan ere, barik txartel arruntaren deskontu berberekin, ezta? Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako garraio zerbitzuan txartel bakarraren elkarreragingarritasuna sustatzeko eta ezartzeko aurrera pausoak eman ditu Bizkaiko eta Gipuzkoako mugikortasun departamentuak. Hain justu mugi txartelarekin ordaindu ahal izango da Bilboko metroko linea osoan zehar, eta horren bidez, barik txartel arruntaren tarifa bera ordaindu ahal izango da mugi txartelarekin. Gaur egun indarrean den garraioen 50% deskontua aintzat hartuta esaterako pertsona bat Donostiatik Bilbora baldin bada 3,35 euro ordainduko ditu mugi txartelarekin, eta behin Bilbora iristean Bilboko metroan ere mugi txartela erabili ahal izango du. 2023ko urrengo erronka eta urraitsa izango da Debus eta Bizkaibus zerbitzuetan ere mugi txartela erabili ahal izatea, baina esan bezala momentuz aurrera pauso itzela egin dute garraio zerbitzuen integrazioan. Bazkarrik asko udane Arbeo, eta Donostiako udalak eta Espainiako gobernuak Loiolako kuartelen salerosketa egiteko akordioa itxi dute. Udalak 73 milioi euroren truke erosiko du lursailea, eta ministerioak konpromisoa hartu du instalazioak 4 urteko epean usteko. Alkatearen esanetan, udala eremu berriaren diseinuan lanean ari da dagoeneko, eta 1500 etxebizitza egiteko aukera egongo litzateke, horren arabera, baita ekipamendu publiko berriak ere. Hau da, hiri baten historian ematen diren momentu berezi horietako bat, ez? Hiriaren etorkizunari begira, pauso bat markatzen dutenak. Atzera begira, zen badin badegu, gure hiriaren historian hau da kontinuo bat. Adostu egun prezioa, 73 milioi 300.000 eurotako prezioa da. Udaiodako kuartedek betetzen duten leku horrek 17 hektarea eta erdi ditue da. Hau da, lurroien zabaldera. Ibaiaren papera garrantzitsua da, eta baldintzatu egin du ere neurri handi batean hemen egin beharreko operazioa. Dakizuten bezala lurra 2,75 metro igo egin behar da. Bi zubi berri eraiki behar dira, gaur egun dagoen Alfonso Amairugarren edo Urdintzu zubia erabat lekuz kanpo dago, obstakulo hidraulikoa daudako konsideratua uraren aldetik, hori aldatu egin behar da, pidarik ez duen beste zubi bategatik, beste zubi bat aurre ikusten dugu, eta baita ere lorategi hiriaren parean oinezkoentzat pasareda bat topoaren geltokiarekin auzo guztia konektatzeko. Amatasun unitateen segurtasuna zorroztuko du Eusko Jaurlaritzak. Identifikazio txartel elektronikoen bitezko sistema bat ezarriko du unitate horietara sartzeko. Basurtuko badiketaren ondotik protokoloa egokitzea erabaki du Osasun Sailak.
Subirotasunak aztergai nazioarteko kongresua egingo dute bihar, Bilboko Burtsan eta Euskal Herriko Unibertsitateko Subirotasuna Europako herrietan masterrak parte hartuz eta nor ikertaldeek antolatu dute. Iker Iraola dugu pantailaren bestaldean, zuzen ere masterreko arduraduna da bera eta berak emango dizkigu xetasun guztiak. Eguerdion, Iker? Eguerdion. Bueno, zein helbururekin datorre kongresu hau? Bai, kongresu hau antolatu dugu Subiranotasuna Europako herrietan masterretik, parte hartuz eta nor ikertaldeen laguntzarekin, eta helburua da alde batetik burujabetzaren gaiari leku edo espazio akademiko bat eskaintzea, ez? Burujabetza badauka espazio eztabaida politikoan, gizartean, eta hori akademikoki aztertu nahi dugu, ez? Bigarrenik, subiranotasunaren izaera konplexua ere aztertu nahi dugu. Horregatik kongresuari subiranotasunak karekin deitu diogu, burujabetza loturik dago noski estatuarekin, nazioarekin, hori aztertuko dugu, baina baita ere beste ekarpen batzuk kontutan hartu nahi ditugu, zer da subiranotasun feminista, zer da burujabetza energetikoa, eta barez. Eta azken helburua izango litzateke, hau guztia batez ere euskaraz egin nahi dugu, euskaraz aztertu nahi dugu, iruditzen zaigulako euskarazko ikerkuntzak bere ekarpena daukala gai honetan, eta landu beharreko gai badela, doktorego programetan eta batez ere masterretan euskarak daukan pisu eskasa eta horri ere buelta eman nahi diogu. Subirotasuna ardatz izango du dudan gabe kongresuak, eta horretarako munduko hainbat adibideri begira jarriko zarete, Eskoziarena kasu, ezta? Hori da, goizan hitzaldi nagusia izango dugu, Xabier Solano Ibello analista politikoak hitz egingo du, bera izan da Eskoziako alderdi nazionalaren aholkularia, beraz uste dugu informazio interesgarria ekarriko digula, eta nagusiki Eskozia aztertu nahi dugu bi arrazoirengatik, alde batetik 2014an gertatu emandako prozesutik edo prozesua sakontasunez aztertu nahi dugu, eta hortik irakaspenak atera nahi ditugu, Eta gero horrekin batera, orain Eskoziako eszenario politikoa irekita dago, erreferendum berri batez hitz egiten da, eta horri buruz ere ikasi nahi dugu, uste dugulako ondorioak izango dituela Euskal Herrian ere eztabaida horrek. Aipatu duzu hitzaldea izango dela, komunikazio mailak ere izango dira, eta mahai ingurua ere, Jule Goikoetxea eta Joseba Sarrionendiaren eskutik hain zuzen. Zein afera jorratuko dute eurek? Bai, mahai inguru interesgarria, bai Joseba, bai Jule biak masterreko irakasleak dira eta oso egile ezagunak, eta gai ugari jorratuko dituzte, helburua da subiranotasunaren burujabetzaren gaia Euskal Herrira ekartzea eta Euskal Herritik aztertzea, Gai desberdinak plantatuko dizkiegu eta adibidez, zer da burujabe izatea gaur egun testuinguru geopolitiko honetan, Euskal Herria bezalako herri txiki batentzat. Zer da subiranotasuna, zer da burujabetza migrazioen gaian, eta bar, horrelako gaia jorratuko ditugu, uste dugu ikuspegi edo gai berriak plantatuko ditugula, eta beraz, hausnartzeko gai asko jarriko izkigutela mai gainean. Baipatu bezala, bihar izango da, kongresu hori, Bilboko Burtsan baipatu bezala, eta ez dakit oraindik ere izena emateko tarterik aldena, dagoeneko badagoena dena lotuta. Jende askok izena eman du, oso pozik gaude, baita ere aurkezpen edo laburragoak egongo dira, komunikazioak deitzen ditugunak, 25 jaso ditugu, oso interesgarria, gai desberdinak, eta beraz izena eman nahi duena gomendatuko nioke oraintxe egitea, interneten bilatzea lotura oso azkar topatuko du, baina gaur noski izango da azken eguna, eta bihar taldetxo majo bat egongo da kongresua jarraitzen. Oso ondo joan dadila biharkoa, Iker, eskerrik asko gurean izatagatik. Bai, eskerrik asko zuei. Eta beste hitzordu batzuk ere izango dira, egun gutxi barruen zuzen ere atzera kontaketa hasia da dagoeneko Euskaraldia hasteko, eta Iruñan bertan ere elkartu berri dira, Herrigorako kideak Euskaraldiako kidekin batera, bukatu berri den Euskarari Puska kanpainaren emaitzaren berri eman, eta 3 egun barru hasiko den Euskaraldiari ere testigua pasatzeko. Ibai Zueskin, eguerdion, Zueskun barkatu. Eguerdion, bai. Beno, aipatu dugu, ezta? Euskarari Puska kanpaina amaitu berri dela, nolakoa izan da aurtengoa? Berriro ere auzolan ariketa erraldoi bat egin dugu eta pozgarria da, hainbeste jende parte hartzea, gure komunitatea horretan jartzea,
13.000 saski banatu ditugu Euskal Herri luze eta zabalean, eta 400.000 euro izan dira euskalgintzarako, ez? Beste pasaden urtean baino pixka gutxiago, baina, bueno, auzolanerako edo auzolanetik egindako ekarpen hau, izugarria izaten jarraitzen du, ezta? Zeren erakusle uste duzu dela erantzun hori? Erantzuna da, ez, urteetan zehar, errigorak egindako lanari esker batetik, baina, bereziki gure sarikide eta gure bidelagun diren euskalgintzako eragileekin, ez? Bai AEK sortzen eta ikastolen elkartea, eta bestaldetik, errigoraren baitan dauen komunidade hori, baina bereziki, bolondresak, ez? Nola jartzen duten bere honena, ekimen hau atera dadin, ez? Bai elikadura burujabetzaren aldetik, auzolanen aldetik eta euskalgintza edo euskara erdigunean kokatzen aldetik, ez? Egun gutxi falta da ala ere Euskaraldiari hasiera emateko, aipatu dugu, ez? Horren atariko ere izan daitekeela edo izan dela kanpaina hori errigoraren parte hartzea honetan nolakoa izango da? Pixkate, buruatu zaigun, olako prentxaurreko edo agerraldi bat ematea euskaralderekin batera, bereziki irudikatzeko euskarak ez duela etenik, nolabait errigorako kanpaina amaitzen da, kanpainako emaitzak emate ditugu, baina lekukoa edo pasatzen diegu euskaraldiari, ez? Eta euskaraldian errigorak ere parte aktiboa izango du, arigune bezala, indartzen ekimenak, sare sozialetan, eta gu geuk kide bezala parte hartu. Egunotan ere, egunotako albiste nagusienetakoa ere izan delako Irulegiko eskuaren aurkikuntza hori, euskarari pusketa euskaraldiaren ia aldi berean gertatu dena, Nafarroa bezalako eremu batean ere zer suposatu du honek? Beste urrats bat da, ez? Egia esango ez gara historialariak, ez gara arkeologoak, baina izan da dira gizarte aktibaziorako aitzaki bat, ez? Eta, esan beharra daukagu, udazkena potente etorri zaigula, ez? Nafarroa bainez, indarkemetaketa bat ikastolen bueltan, gero errigorako auzolana, herri mugimenduaren adierazpen bat izan da, euskalgintza oinarri duena, gero agerraldiaren agenda, ariketa praktika euskara bultzatzeko zonaldean, hor dagoren manifa zonifikazioaren aurkakoa, gero euskaraldia dator eta euskara erdigunera ekartzea gizarte ariketa baten bitartez, eta Irulegiko aurkikuntza hau, ez? Iraganetik orainera salto egiteko aukera hori, ez? Ordune, uste dugu gure indarretan sinistu behar dugula, asko daukagula askatzeko, asko daukagula kanalizatzeko, eta hori, muga guztiak hautsi behar ditugula, ez? Gure barnekoak, bestetik zonifikazioarenak eta euskararenak, ez? Mezu horrekin geldituko gara, Ibai Zueskun, eskerrik asko gurean izatagatik. Eskerrik asko zuei. Eta nazioartera begira ere jarri behar gara gaurkoan, izan ere Poloniaren lurretan atzo gertatu zen leherketa batek arrabotsa eragin du Europako ekialdean bereziki. Ukrainako mugatik gertatu ziren leherketak eta Poloniako 2 herritar hil ziren. Informazio eta giro nahasia sortu zen bart iluntzean, tentsio handikoa Poloniaren lurretan atzo gertatu zen leherketaren harira Joe Biden, Ameriketako Estatu Batuetako presidenteak berak esan du ibilbidea ikusita ez dirudiela Errusiatik jaurtitakoak direnik, eta Ukrainak berak botatako misil antiaereoak izan litezkeela. Turkiaren hitzetan akats teknikoa izan da, eta Errusiak ez du aferarekin zerikusirik. To support Poland's investigation into the explosion in rural Poland near the Ukrainian border, and I'm going to make sure we figure out exactly what happened. We also discussed the latest series of Russian missile attacks, which are continuing the brutality and inhumanity that they've demonstrated throughout this war.
Eta gurera itzuliko gara kulturaren eskutik, Ni ez naiz Mikel Laboa komiki liburua aurkeztu dute astearte honetan Antiguoko Platero tabernan. Laboaren aurpegi ezberdinak eta aldi berean agertu gabeak eraman dituzte paperera, Joseba Larretxek, Unai Iturriagak eta Arkaitz Kanok. Ez daukagu pieza hori barkatuko diguzue, baina Iñaki Añua Gasteiztarrak 40 urtez zuzendu eta antolatu du Gasteizko Jazz Festivala, uda honetan zendu zen, jaztaldia ospatzen ari zanean hain zuzen, eta bere familiak eta Gasteizko udalak omenaldia antolatu dute. Horrekin, utziko zaituztegu, eta jarraian, itzuliko gara, eguneko elkarrizketa nagusiari ekiteko gaurkoan, gurean izango dugu Andoni Solorzano, hezkuntza aholkularia, orain arte. Ekainaren 13an zendu zen Iñaki Añua, jazaldiaren 40. edizioa ospatzen ari zenean hain zuzen ere. 40 urtez antolatu eta zuzendu du festivala eta mundu osoko jazz musikari onenak ekarri ditu Arabako hiriburura. Añuak Gasteizko domina jaso zuen hiriburuan egindako ekimen guztiengatik, eta ez hori bakarrik festivalaz gain antzinako musika astea eta Baskonia taldearen sortzailea izan zen. 40 urtez jazz jaialdia antolatu eta zuzendu zuelako, gure hiria nazioarteko jazz munduan jarri zuelako, eta azken finean ere izan dugulako aukera paregabea Gasteizen jazz munduan dauden musikarik onenak entzuteko. Hurrengo azaroaren 22an bere omenaldia izango da. Musikariaren zaindariaren eguna dela eta Gasteizko udalak eta bere familiak antolatu dute ospakizun berezia. Bilazuzo jauregian izango da ekitaldia eta ondoren Wynton Marsalis trompetista ospetsuak kontzertu berezi bat eskainiko du jauregiko terrazatik. Horrela Gasteiztar guztiek ikusteko aukera izango dute Aiots plazatik. Nunca pensé que estaría aquí frente a vosotros, ocupando el lugar de mi padre. Y también agradecer a Wynton Marsalis, que en cuanto supo que mi padre se había muerto, no dudó ni un momento en decir, si le hacen algo, quiero estar allí. Arratsaldeko 6etan Bilazuzo jauregian izango da ekitaldia eta kontzertua. Añuaren lagunak, familia eta musikari asko hurbilduko dira omenaldi honetara.
Egunero legez, eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin daukagu Andoni Solorzano, zer non ikusiko kidea, eguerdion? Eguerdion. Ostiralean hasi zen pantailaldia egitasmoa, oraindik ez dena bukatu, ostiralean amaituko da Euskaraldiaren atariko, eta pantailak euskaraz egitasmoak antolatuta, ez da beharrekoa. Tartean, zer non ikusi egitasmoa ere badago bertan, ezta? Zer da honen zedea? Zer non ikusi ziren helburua da apur bat erraztea jendea jakiteko non aldeuen bilatu euskaraz dagoen edukia, ezta? Batez be zentratu gare streaming plataformetan eta, baina zabaltan joan gara, beste 11 telebistako zera bardeko pendiente, argiakoa zabaldu dugu, Kanal Dut eta, badago, da jende antzako batez be, pentsa gendun gurasoentzako holango herramienta bat edo emotea, umentzako zer non jakiteko zer dagoen euskeraz, ezta? Eduki horiek guztiek nolabait bateratzeko modu bat? Bai, hori da, holan labortute. Izan ere zein da argazkia euskarazko edukiei dagokionean? Edukie berez badau, esango dugu, euskaraz ikusi gure duenak zeo zer badauela, bai ustot mugatut ez hauzela, ezta? Erderetan edo zer alduz ikusi nahi dozun guztie, erderaz, ingelesez, gaztelaniaz, badekozu, euskeraz, dekozu, ikusi behar dozu, dauena, mugak dekozuz. Orden moldatu behar zara, dauen horretara. Eduki gutxi bada ere, egon badago, aipatu duzun bezala, ezta? Dena den, horixe da, hain zuzen, ari zaretena azaleratzen, aipatu dugu zer non ikusi egitasmoa, baina baita ere Euskal Enkondintze badago ere, ezta? Zertan datza horrek? Bai, Euskal Enkondintz da webgune bat, bilgune moduko bat, batez be, lehen ETB-en emoten ziren pelikulena eta ETB-ek ez dakit lizentzia kontu gaitik eta ezin deitu barriro emon pelikula batzuk edo bikoizketak galdu deitu kasu batzuetan eta Euskal Enkondintzen hasi ziren grabetan pelikulak eta sareratzen. Eta ordan sortu da azkenean holango katalogo moduko bat, bikoiztuta dauzenak 1500 pelikulatik gora dauz, gehienak ETB-tik pase direnak. Aipatu dugu aurreko astean hasi zela pantailaldia, zer moduz doa? Ondo doa. Ni gogotsu nabil, egida esan dutzuten alen mugak badauzela, bagabiz geuse barriek topetan eta baliabide berriek ezagutzen eta ondo, ni behintzat posik nago. Lehen aipatu duzu pantailetan zenolakoa den euskarazko presentzia hori, gutxi bada ere pixkanaka egon badagoela, ez dakit urteetan zehar zenolako bilakaera izan den egon baldin bada? Bilakaera izan da txarrerakoa. Lehen ustot, 80ko hamarkadan, ez dakit 500, oin ez dakit ordu pelikula bikoizten ziren urtean, gero pase gintzen 50 ordura edo, eta azkeneko urteetan ondino gitxi hau. Bai egon da, holango gorakada txiker bat edo, azkeneko 2 urteetan, streaming plataformak dala eta oinpentzelei igual lehen baino beto gauzela edo, berez egoera txarra da, larria da, eta hor badau bikoizlen greba bat gaur egun ondino, bi eus elkartarena, eta egoera berez ez da ona. Dala 2 urte baina hobea, bai, ona ez. Bi egitasmo honetan plazaratu dituzuen edukiak zer dira? Euskaraz utzezkoak, ala azpidatziak euskaraz dituztenak ere? Danetarik dau. Ni berez, niri azpidatzitakoa gustan daz, bai uste dut euskararen kasuan garrantzitsua badala bikoizketa. Gaztek, umek, beste eure kontsumiduko azpidatzitako ezer, horretarako behar da euneko arreta, eta jente asko ez dau prest edo ez deko gogorik edo azpidatzitakoak ikusten. Badau jendea ikusten duena eta gustan dakona eta egiten duena, baina nik uste dut zentratu behar garela bikoizketan gehiago, eta nik uste dut hor erakundetatik eta apostu bat egin zandala urte batzuk batez 2008ko krisialditik edo azpidatzien alde, nik uste dut erratute dauzela. Nik uste dut bikoizketaren alde egin behar dela, bai ala bai.
Zinemak dira agian eskaintza gutxien eskaintzen dutenak euskaraz? Izan laike bai, zinemetan usteot karteleran dauz Euskal Herrian 750 pelikula bueltan, eta euskeraz 4 edo 5 dauz eskuegaz konteta, ezta. Aurreko domekan egin zan nolango dialdi bat, pantaiek euskerazek antolatuta, Euskal Herriko zinemetara joateko, eta ni Bilbokoan egon nintzen, Zubiarten, ogintzen, esan egon euskarazko pelikularik, egin gendu nolango, eskatu gendun sarrera bat euskaraz ikusteko pelikula bat. Esan egon, eta ordean egin gendun reklamazio horria eskatu, eta hangoak ez eguen oso ondo hartu, nik uste dut estres lingüistikoa eukizeuela edo, eta normalen euskaldunok jasoten dugu, edukiten dugu estres linguistiko hori, eta badakigu gitxe gora bera zelan gestionatu, eta erdaldunek normalen ez dakite, eta ez zeuen oso ondo hartu, egin zan ekimena, eta uste dut Iruinetik edo jaso dela lehenengo erantzunen bat, eta bizor. Bideojokoak ere sar daitezke pantailen mundu honen zabal honetan? Bai. Bideojokoak goraka doaz, ez dakit, 3 aurretatik 2 edo erabiltzen daitu bere egunerokoan, eta gorantza doan industria bat da. Esaten da, uste dut, zineak eta baino telesaile munduak baino askoz diru gehiago irabazten duela, eta gorantza doan kontu bet da. Tamalez esteku askorik euskeraz, badau Minecraft edo uste dut, eta besteren bat, software libreko besteren bat euskeratute dauena, bai horretan dabil gamer hauntxia elkartea, eta uste dut 100 bideojoko bueltan egongo direla euskeraz. Igual eureiak ingo dure egiago eta bai, nik ikusi den zerrendan hortik 100 bueltan egongo dire. Pantaialdia egiten ari da egunotan eta zuzeu zara, bolondresetako bat, zein da zure zer egina egunotan? Bai, ninaz Bizkaiko voluntarioa eta nire zer egine da apur eta saleratzea sare sozialetan nire esperientzia, alde onak eta alde txarrak bai, ez da, zailtasun euki dugu zen, eta batez be hori gero elkarrizketak eta holangoak itea be. Zenolakoak egin dituzu orain arte? Zeintzuk? Bai, zenolako elkarrizketak edo edukiak jorratu dituzu sare sozialetan? Sare sozialetan hasi nintzen bideoakaz, Instagrameko bideoakaz eta, gero batez be zentratu naz Twitterren, apurbeki hau manejetan dut, eta egonaz, eta gero elkarrizketak Bizkaitik danetarik. Bizkai irratia, naiz irratierako bai, Bizkaiko hitza eta... Eta sare sozialetan ere nabarmentzen da, ikusten da badagoela ez, grin hori pantaialdiarekin? Bai, nik nabaritu dut, horre traola pantaialdea izen zen trending topic, uste dut, barikuen irulegiko eskua agertu dan arte, horre irulegiko eskuak hartu dugu erreleboa edo, gu posik alde horretatik, badabil movimendu, bai. Hain zuzen ere, pantaialdia egiten ari da, errebendikazio argi bat dagoelako, ez? Pantaiak euskalduntzeko nahi bat eta behar bat plazaratzeko, erantzukizunak ere eskatzeko, nola eskatu daiteke korapiloa, nola ikusten duzu egoera? Hemen herritarrak hasi ziren mogitan asunto hau, argi dau erakundeen ardura dala, ezta? Erakundeak inbertidu behar deuri euskarazko edukietan, bikoizketan, eta nik uste dut pelota euren teiatuen dagoela. Askotan esaten da, Katalunia dela horretarako eredu, ni ados nau, Katalunian bertan laster urtengo dan Avatar 2 adibidez katalanez egongo da, hemen zinean normalen umeentzako pelikulak emoten ditu ez, sarritan guraso garenok joaten gara edo joan barko geunke, nik nire burueri pentsetan edo, ni jango nitike gaztelan izango balitz pelikula hori ikustera, igual ni neu ez, ordan gure dugune da, helduentzako eduki gehiago bai,
ze zinetan egoten dana normalean umentzako eduki izaten da. Aisialdiak pisu handia izaten ari du hizkuntza ohituretan, ezta? Ikusten ari gara nola euskararen ezagutza badagoela, baina erabileran dagoela hutsune hori gero. Bai, halan da. Ointxe sartu aurretik ikusi dut berriako albiste bat be bai, UEMako udalerritan be erabilerak asko indeuela bera, mundu guztie larritute dau, eta nik uste dut sektore hau ikusentzunezkoen sektorea dela sektore klabe bat horretarako. Beti aipatu izaten da, 80ko hamarkadan dragoi bola izan zen boom bat, gure belaunaldientzako eta horrek zenbait jende erakarri zegoen, zenbait gazte erakarri zaitu zen euskerara, zenbait jente erdaldun euskerara. Gaur egun hori falta da. Jarraituten dugu dragoi bola, ondino emisiñoan dau, 40 urte eta gero, bai, dragoi bola gaur egun esango gonke ez dela punta-puntako edukie. Badauz beste telesail batzuk eta nik hor faltan botaten dut apustu handi bat edo. Gaur egungo telesail puntako bat euskarara ekartea, ez da. Telebistaren arlotik esaten duzu? Bai, eta, ETV-ren kasuan. Eta, erabileran kontuan, aisialdia egi da, azkenean umeak erakarteko euskarara ondo pase behar da hori, ez? Eure askoren buruen egoten da, klasera noa, matematika, euskeraz, ez dakiz zer rollo, badoaz kanpora eta erdera utzean. Ez da hor, aisialdi garrantzitsu da, ondo pase behar da euskeraz, eta erakarri behar duz gurera. Baina egia da, datuik diotela umeak direla, ez euskara gehien erabiltzen dutenak, baina gero ez, azterakoan, badagoela eten hori, batzutan diote praktikoa ez dutela aurkitzen euskara, aisialdiaren kontu batik izan daiteke agian? Hor etenaldia egon badagoelako, badekoguz umeak direnean badauz telesaiak, badauz pelikulak, badau edukia telebistetan eta helduten dire 13 urte, ez dakit goazen egongo da hor, bai goazen eta gero zer dau. Etenaldi bat. Eta orduen eurek be, gazteek be, etenaldia egiten deurie. Hortik aurrera, zer dau aspidatzitako kontuek, bai ez dut ikusten 14 urteko umerik aspidatziek irakurten bat egongo da, bat baino hau, bai orokorrean, ez dut uste holandanik. Globalizazioak zein eragin du guzti honetan? Globalizazioak eragin duena da, eduki askoz gehiago egotea, eta orduen euskeraz dagoena egon badau eta egon arren be, praktikamente zero da. Eguneko, ez dakit bat izango da, 0,0 zer, mundu guztiko edukiaren aurrean zer da euskarazko presentzia hori edo, urbildute zerora edo zero. Orduen, zeo zer inbarko da, eduki hau sortu, saritu, ez dakit TikToketik, YouTubetik, nondik, eragin barko da, eta horretarako nik uste Eusko Jaurlaritza eta hor dauzela, eta aldundiak eta nik uste hortik eragin behar dela. Eduki gehiago sortzeaz gain, agian ere beharrezkoa da sentsibilizazioa edo kontzientziazio handiagoa? Leku batzutan bai, izango da. Hola, adibidez nire eskualdean nitxori herrikoa naz, eta ezagutza handie dau, 40 gorakoa, bai gero erabilera nire herrien 4koa, albokoan 2koa, hor, sentsibilizazio kanpainak beharrezkoak izango dire, bai, nik uste dut beti gabiz sentsibilizazio kanpainakaz, eta ez dakit, zeo zergi hau egin barko da. Esaten dute gaur egunia ezinezkoa bilakatu delako, egun oso bat euskara hutzean aritzea, ez? Bai, ez dakit, gasolindegira zoaz, igual makina euskaraz egongo da, bai, gero txartela zordaindutera zoazenean pantailatxu txiki hori, erderaz dau, oso gatza da. Danean, igual eukiko dozu ziri handietan eta aukerak, okindegi bete euskaldune edo taberna bat, eta eukiko dozu aukera, bai egizan herri txikietan, nibizinaz 4.000 biztanleko herri beten, hor okindegi bidauz, okindegietakoak espadakide euskeraz, ez dekozu aukera handirik. Iaia, esan daiteke baita militantzia kontu bat bihurtu dela?
Bai, bueno, hori nik uste beti izen dela, ezta? Militantzia kontue, eta hortik sortu da bai pantaila euskeraz, hortik sortu da zer non ikusi, hortik sortu da Euskal Encodings, Gamera Untxia, eta bar. Itxaropenerako tartean ere orduan badago. Bai, esaten da, normalean esaten da gazteak ez deurela egiten ez eta, nik uste dut bai, ez gazteak badauzela gauzak egiten dituzenak, eta esperantzarako lehio bat edo badau, bai. Pantailaldia izaten ari da, gainera Euskaraldiaren atariko, ez? Berotzeko modu. Bai, hori da, beroketa moduko bat. Bai, gero etorko dire beste 15 egun, eta bueno, nik uste dut proposamena dela pantailaldiaz jarraitutea, ez da? Nire ustez Euskaraldiaren konta izan barko litike 365 egun, baina, bueno, egiten da hor 15 egun horretan zera indarra zentratu horretan edo, eta bai. Orduan ez nahi duzu, pantailaldia behin bukatuta, zer non ikusi bezalako egitasmoak bertan jarraituko dutela, ez? Bai, zer non ikusi webgune bat da, horrengo da betiko, eta lagungarri moduen eguneroko orako. Eta likatzen joaten zarete? Bai, hasi ginen egun edukin gendu zenean egin gendun publiko, ointxe, ez dut ikusi egunotan, bai, 300 pikutik gora dauz, eta bai, asmoa da zabaltzen joatea eta edukiak sartzen joatea, bai. Herritarren parte hartzea ere izan dezake horrek, ez? Bai, momentuz egitsi batzuk gauz horretan, eta bai, igual eskatu beharko du laguntza holan zabalean edo hori elikatzeko, bai. Andoni Zolorzano, zer non ikusi egitasmoko kidea? Ezkerrik asko gaurkoan Hamaika Telebistara gerturatzeagatik. Bale, zu hori. Horrengo arte. Horrengo arte. Eta tarte bat hartuko dugu eta segituan itzuliko gara egunero bezala soldasaldiari ekiteko. Gaurkoan gurean izango ditugu Alaitz Argandoña eta Mikel Alvarez. Orain arte. Zitzok da tirakanoa Sistemaren argitzalek ez duten Gelditu nire hasten dardara bera Eta berri zaien esanetan jada ezin dena esan Esateko prest dauden pare bat bihotz bakar Kartzen anito dituzte eskoria nazionanak Ez du nahi lotzarik bere baserri ontan Azalionen labankada ezin dute isi Eraziarko balute zabatu ez lukete ezirik jarri Dalko balute akabatu ez ditzake harririk jarri Ez du gara inolako interesik Garatu nahi dizkizut berriz pare bat ideia Estatuak ez badu jartzen irten bideri Violentzia sorliteke soilik bizi grillegatik Maite zetxu doela benetan Edatzen dut ilunetan orkitzen ezen berritzean Baina egia esatekotan Nahiago dut labantzada zaien tartean Beraz, hemen eman beharrekoa Jozik ez dugunok ezin dugu ideal falta jasan Zabaltza zure gun artean Ez da arena normalak ezin dugunok sistemaz pasa Esan dizute inoiz ez esan Bihotzik ez dugunok ezin dugu berorik eman Erraiako zitugu gata Ametzik ez dutenei ez diegura zer soia da Sordirerari, pertsona jebi Telebistan ez tabaidan hitz, preso gehiagi Partido honek ez dunek erik, bihotz gehiagi Kapitalaren intzalen errutinan galdurik Ez da geri guru santurik Ta esango dizut nik anon orkitzen den bakea Utzizazu begirada, utzik dazi berriz Ez baita oinozenaren lema Ez nago herrimetan galdurik Ta esango dizut nik anon orkitzen
galtzen den bakea, utzizazu begira da utzik da ziberriz, esklabu baten kondena. Nabian arren, ez dudalako, itxugorraren alde, hitzik edatzen nahi. Berriroz gertatzeagatik, lapurrak ditugula bankan, ez delako errebe honik, ez dugula ondoratuko aizkora, herria esklabu dutenei, aberriak ez direlako axola, erruak ez nauelako hil, zuretzeko ditudan nire itzale izu.
iluntzen direnean. Zinekin dut orain zerua iluntzen denean, zerua argitu egingo dudala, dudala. Amaikak aplikazio berria du. Gaurtik aurrera, Amaika telebista edozein etxetatik ikus dezakezue. Smart TV aplikazio berriari esker gainera, munduko edozein txokotan dago eskuragarri. Sartu Google Play plataforman. Bilatu Amaika aplikazioa. Aukeratu Amaika. Instalatu eta gozatu edukiez nahieran. Eta egunero bezala, eguneko solasaldiari ekingo diogu. Horretarako gaurkoan ditugu gurekin Aleitzer Gandoña, eguerdion. Eguerdion, Leire. Eta Mikel Alvarez ere gurekin, eguerdion. Eguerdion. Gai ekonomikoei begira, jarriko gara lehenik eta behin, inflazioaren datua jaso genuelako batzu, urriko inflazioaren datua, eta berretxizelako nolabaiteko moteltze bate egoten ari dela bai, baina naiz eta moteltze hori egon oraindik ere oso altu jarritzen duela, hori ere gogorarazi behar da, eta hori bai, elikagaien prezioen gorakadak errekorrak izaten jarraitzen duela, ezta? Nola ikusten ari zarete egoera, testu ingurua, ez dirudi asko hobetzen ari denik, gabonak ere bertan dira iaia, nola ikusten ari zarete? Hori aipatuko nuke, ez? Batez ere gabonak hor daudela, eta horri gabonak lotura zuzena daukatela kontsumoarekin, eta batez ere elikagaiarekin, eta orduan nik uste izango dela oso bortitza familiei hori aurrera eramateko, eta aldea edo arrakala handigituko dela, eta gehiago nabarituko dutela pobreek edo familia pobreek, eta batez ere umeek, urtengo krisea. Bai, badirudi inflazioa apur bat moteldu dela ez, bere horretan, batez ere energiaren prezioagatik, eta hor daude faktore batzuk agian aipatzen ez direnak, baina izan dugun klimak edo bestelako neurriek ere jokatzen dute horren alde, baina egia da inflazioaren kontu teknikoak edo konkretoak ikusita gehien handitu dena dela oinarrizko produktuen edo elikagaien prezioa ez. Eta gero badago beste datu bat agian, hainbeste hitz egin ez dena, baina bada hirugarren hilabete honetan barne produktu gordina asko moteldu dela. Eta hazkunde hori asko apaldu dela. Eta klaro, aurkitzen gara hazkunderik gabeko fase batean, non KPI-a kontua ez da txikitu baizeketan ditu da, baina gutxiago, orduan, horlako testuinguru batean soldatak handitzen ez badira ere, berriro ere ziklo berdinan gaude ez, langile klaseak bere erosalmena galduko duen ziklo horretan. Zendea hori da, enpresek etekinak gero eta handiagoak dira, eta jendearen prezioak ez da osparekatuta, inondik inora. Orduan batzuk aipatutakoa. Soldatek berdin mantentzen direlako, hainbat eta hainbat hitzarmen oraindik ere berritzeke dauden arren, eta erosketa saskia urtebetean 15% igoera izan du, datu nahiko... Nabaritzen da, eta hitz egiten baldin baduzu supermerkatuko langileekin, haiek aipatzen dute, jendea igual joan dela marka zurietara, edo aldatu dela kontsumoa, hori kontutan hartzeko, ez da normala da. Baina betiko gauza eta betiko hemen mahai gainean ipini duguna, ez? Zen nolako elikadura daukagun, gero eta gure osasunean eragin eukiko duen, ez? Zardan joaten baldin bagara, ez dut ezaten marka zuriari buruz ez nago horretaz hitz egiten, baizik eta igual prefabrikatuak diren gauza gehiago kontsumitzen baldin baditugu, ez dira bat ere onak gure osasunerako, eta nik uste dut hori eragin eukiko duela epiluzerako.
Bai, eta gero badaude produktu batzuk agian, produktu horiek erostea aukera bat izan daitekeena, edo ez, baina oinarrizko produktuen inguruan hitz egiten badugu ez aukera bat behar izanezko gauza bada. Orduan, inflazio horrek mundu guztiari eragiten dio berdin, baina ere gehiago langile klaseari. Hor, lehen aipatutako barne produktu gordinera bueltatuz, egia da Europako Banku Zentralak hartu zituela neurri batzuk, interes tasak handitzea, inflazioa geratzeko, baina askok esaten zuten ere horrek arrisku batzuk zituela. Eta hori zen, barne produktu gordina hain zuzen ere, txikitzea edo ezain beste igotza. Eta ataka horren aurrean aurkitzen gara. Orduan, esan dezakegu beti esaten dugun bezala nolabait, mantaren paradojaren aurrean aurkitzen garela, ez? Alde batetik tiratzen badugu bestea destapatzen da eta alrebes. Orduan ikusi beharko da ere zen neurri ekonomiko hartzen diren hemendik aurrera, egoera horri aurre egiteko. Soldata aipatu ditugu, soldata errealak KPI-aren arabera igotzea, hori ari dira eskatzen hainbat eta hainbat sektoretan, metalgintzakoa da horietako bat, Bizkaiakoa hain zuzen ere, atzokoan izan zuten beste bilera sorta bat patronalarekin, baina akorde horik ez momentuz. Bizkaiko metalgintzako lan gatazkak luze jo du. Eta ez lan gatazka simple bat, hau ja gatazka sozial bat da. Lan hitzarmenaren negoziazioa hasi zenetik 11 hilabete pasa dira. Eta oraingoz ez dute akordiorik lortu LAB, ELA, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek FEBEN patronalarekin. Gure ustetan patronalak ez du aukera gehiago pasatzen utzi behar. Zenbat eta denbora gehiago pasatzen utzi, orduan eta zailago izango da akordioa. Dagoeneko 6 greba egun egin dituzte Bizkaiko metalgintzan, sindikatuen arabera arrakastatsuak izan direnak. Beste 5 egun erregistratu ditu plataformak azaroaren 28tik abenduaren mirarte. ELAak astelehenean bat egin zuen eta sindikatuak iragarri duenez ez dute baztertzen greba mugagabea. Pozten gara, orain adibidez, 5 egun jarraian egitea greba eta gero ikusi beharko da. Patronalak 5 egun greba horiek egiten badira eta ez badago akordiorik, uste dugu gehiagora joan beharko ginezela, greba mugabearen posibilitatea hor egon da ere, ez? Sektoreko langileen eros ahalmena bermatzea marra gorria da sindikatuentzat. FEBEMek aldiz ez duela hori mahai gainean jarri salatu dute. Patronalak gainera egoerak tauletan egitea proposatu du eta ez soldatetan. Horrek KPI erreala ez aplikatzea eragingo luke. Langileentzat kosteak gorantza doaz eta enpresarentzat behintzat berantza. Orduan ez dakit ja, aitzakiak behingoz uste dugu bukatu behar direla. Udazkenean egindako grebetan ertzaintzaren jarrera bereziki bortitza izan zen. Bada EAJak gatazkan hartutako jarrera salatzeko manifestazioa egingo dute Bilbon ostegunean. Bai, Eusko Jaurlaritzaren papera eta konkretu Eusko Alderdi Jeltzalearen papera gatazka guzti honetan ez da posizionatzen langileen alde. Eskatzen patronalari sortzen den aberastasuna industrian modu justuan banatzeko eta beste alde batetik ikusi dugunagatik greba egunetan nola ertzaintzaren jarrera oso bortitza eta hori ere uste dugu hemen denek daukate ardura bat. Hauxe da egoera Bizkaiko metalgintzako sektorean eta honen aurrean patronalak ere esan du mahai gainean jarri dituela gauza batzuk, ezta? Ez dakit nola ikusten ari zareten, aitzakiak dagoeneko ez direla onargarriak, aipatzen zuen LABeko arduradunak noiz arte tenkatuko da soka, izan ere luze daramat lan gatazka da honakoa. Nola, askatuko tedako erapiloa, izan ere sindikatuak argi daukate ez, erosahalmena ez dutela, erosahalmenaren galera ez dutela onartuko ez. Bai, nik uste dut azken finean, aurrekoan komentatu genuen bezala, dinot, honen eragina izango da transversala, dinot ondoria guztiok pariratuko ditugu, eta askotan komentatu duguna, nik uste dute gizarte moduan bebai presio bat egin beharko dugula, eta horregatik animatzen dut jendea joateko zapatu honetan, arratsaldeko 5:00 Jesus bihotzetik aterako den manifestaziora, hori eskubide sozialen karta deitutakoa, nik uste dut ez da gauza bat gertatzen dela bakarrik metal sektorean edo baizik eta leku guztietan, nik uste dute, hori da, guztiok presionatu egin beharko dugula, azken finean, hau lortzen baldin bada guztiok jasoko ditugu etekinak, ez? Nik uste metalaren gatazkan gauzaz berdinak hasten direla, ez? Alde batetik metalaren egoera bera, eta horregia da, enpresen arteko ezberdintasuna nahiko handiak direla, enpresa batzuk bagian sufritu dute desente krisiaren ondorioz, baina beste batzuk sekulako irabaziak izan dituzte.
Eta horren adibide edo paradigma nagusia daukagu Tubacexen kasua, kaleratzeetan murgildutako prozesu bat izan zuen, eta gero ikusten badugu nola joan diren euren etekinak, ikusi dezakegu nola handitu ziren nabarmen. Hori alde batetik metalaren egoera konkretuari begira, baina gero egia da ere beste faktore bat edo beste elementu bat badagoela eta da metala jokatzen duela, metaleko borrokak, industriako borroka jokatzen duela trakzio elementu bat bezala. Hau da, metalean lortzen badira akordio batzuk edo borrokaren ondorioz horrelako emaitza batzuk beste sektore batzuk ere jo dezakete grebara. Eta, klaro, horrek bere dimentsioa nolabait handitzen du, ez du bakarrik mugatzen metalera baizik eta langile gatazka guztira. Orduan, kontua ez da FEBEM sindikatua, kontua da ea meloia irekitzen den benetan KPIaren inguruan akordio batzuk erdiesteko edo borroka batzuk abiatzeko, edo benetan batzuk nahi duten bezala mugatzen den bakarrik metalaren kasu konkretura eta hor ikusi dugu zin izan den bai patronalen eta baita ere Eusko Jaurlaritzaren jarrera. Nolabait borroka hori kriminalizatzea eta ahalik eta oztopo gaien jartzea esan bezala metalean akordioak ez erdiesteko, baino beste sektore batzuetara ere nolabait kutsatze olatu hori ez edatzeko. Bai, dimentsioa handitzearen aukera hori ere azalpen bat edo azalpena izan daiteke ez patronalaren jarrerari buruz. Bai, eta gero, komentatzen duguna beti, ez, azkenean garaitzarrean langilek txarrena pasatzen dugu, ez, hor erteak egon dira, kaleratzeak egon dira, batez ere hori pandemia garaian hori gutxitzen zen produzioa eta orduan jendea gelditzen zen lan barik, eta gero etekinak handitzen direnean Tubacek aipatu du eta Iberdrola aipatu alda, eta horrek ez dauka eragina langileen soldatetan edo langileen baldintzan, ez? Eta nik uste dut hori salatu egin beharko dela. Hainbat eta hainbat sektoretan eta transbertsala den zerbait da, ez? Izan ere, nahiz eta hitzarmenak negoziatzen ez egon, ez? Ari gara orokorrean inflazioaren ondorioz erosahalmen hori galtzen, ez? Zein aukera egon daitezke honen aurrean, soldatak aipatu ditugu, baina baita ere gaurrekoan ere beste erronda bat abiatu dute Eusko Jaurlaritzan, ez? Aurrekontuen negoziaketan bertan ere mahai gainean jarri da esaterako fiskalitatearen ereduan eragitea, ez dakit zen punturaino den errealista dugun testuinguru politikoan, ez? Azken finean, askotan esan dugu, ez dira ausartzen hor eskoa sartzeko edo presioak murrizteko edo etekinak murrizteko, eta egin behar dana da inbertsioak, zerbitzu publikoak indartzeko eta duinak izateko. Nik uste dut hortik etorriko dela irten bidea. Bai, da soldata dela, nolabait, enplegatuta dauden langileen lehenengo zirkuitua beraztasuna banatzeko, baina da gero beste mekanismo asko daudela hori albidetzeko zerga reforma izan daiteke, eta badirudi momentu honetan Eusko Jaurlaritza ez dagoela prest horren inguruan hitz egiteko. Inkluso proposamenak egin dituzten beste alderdi politikoak ere momentu honetan uste dut nahiko etxituta daudela fiskalitatearen inguruko akordio bat edo negoziaketa batzuk erdiesteko, beste leku batzuetan jarri dute fokoa. Eta gainera, uste dut ere, nolabait, horre ere sartzen gara diskurtso politikoaren trampetan. Azpiazu sailburuak esan zuen, historiako aurrekontu handienak zirela, eta hori agian egia izan daiteke, rekaudazioa edo zergen jasoketan nahiko handia izan da inflazioaren ondorioz, baino, eta elaren informe, elak atera du informe bat astenetan, eta ikusi da informe horren ezaugarriak, esan behar da ere bai, ez dela momentu honetan gizarteak behar duen inbertsio mailara iristen edo ez dela horra iristeko gai izango aurrekontua orduan. Uste dut, nolabait, ikuspegi multidimentsional baten aurkitu behar garela. Ez bakarrik enpresetan gertatzen dena behatu, baizik eta politika publikoetan ere ze pauso ematen diren. Ekonomia gaiei heltzen jarraituko dugu. Hain zuzen ere Niko Kuenka ekonomialaria dugulako pantailaren beste alboan, setasunak emateko. Eguerdio, Niko? Eguerdian. Aipatu ditugu urriko inflazioaren datuak heldu direla, moteltze bat antzematen dela, KPIak bera egiten jarraitzen duela, ezta? Zein izan daiteke honen azalpena? Moteltzea egon badago, askotan komentatzen dugu inflazio zergarenean ohikoena dela urte arteko datu hori emotea. Beti goratzen dugu inflazioa berez igotzen hasi zela 2021ko iazko uda eta gero. Horregatik, loain arte inflazio oso tasa altuak izan ditugu, igazko inflazioa uda aurretik bajua zalako, eta hori motetzen hasi da, igaz dagoeneko inflazio tasa handiak zirelako.
Horregatik ematen du moteltzen dela. Horreko ez esan nahi, prezioak jaisten direnik inundik inora. Eta beste datu bat, hilabete arteko inflazioari erreparatzen badiogu, hori ikusiko dugu zeran, deietik urrira prezioak 1% igo direla. Hori asko da, eta bigarren irakurketa bat, beti ari gara inflazioaz, baina dago kezkatu beharreko beste inflazio bat, dela azpiko, menpeko inflazioa. Eta hori ere 1% igo da. Zer da azpiko inflazioa? Energiaren kostuak eta elikagai freskoak enduta gertatzen den inflazioa. Oso erraz azaltzeko. Barazkiak berez inflazio orokorra sartzen dira, baina barazki horiekin egiten ditugun konservak, menesta konservak eta lakoak, azpiko inflazioan sartzen dira, eta hori igotzen hasi da. Eta kezkatzeko datu bat, oinarrizko elikagaiak hartzen baditugu, badira 25 oinarrizko elikagai, 14% baino gehiago igo direnak. Hau da, inflazioaren bikoitza igo direnak. Horrakagu, azukrea, gurina, olioa, esnea, eta honek badauka ondorio nagusi bat azken batean. Oinarrizko elikagai horiek, oinarrizko jaki horiek dira edozein familiak kontsumitu behar dituenak, errenta altukoak, zein bajukoak izan, denei eragiten die, eta honek elikagaian, elikaduran aldaketa ekarri ditu. Gaur atera dena txosten, etzaten dauzelan, arrainaren konsumoa 11% jaitsi den, barazkien konsumoa 4% jaitsi den, eta azken batean hauek izango dira, errenta bajuko jendeak agian ekonomia institututa daudelako, horreri hoieiek uko egin berriako, ezta? Beraz, nik egin nuke inflazioaren bigarren irakurketa bat, batez ere, errentaren arabera nori eragiten dion gehiago ala gutxiago, errenta altuko jendeak agian, justuago ibiko da, baina ez dio horren beste utziko, elikagai freskoak, garrezkoak diren arraina bezalako elikagaiak kontsumitzeari, eta errenta bajukoak bai, eta horrek badauka ondorio hori pobretzea ere are gehiago areagotzen delako. Eta egoera honetan ez galdera nagusia da, kezka nagusia da, zenbateraino izango gara egoera honetan, ez? Noiz arte irango du honek, ez dakit aurreizkuspenak egiteko aukerari dagoen? Kontua da, inflazioare dagoela batez ere, moteldu dela batez ere, Espainiako gobernuak bat neurri mahai gainean jarri duelako. Ez dugu ahaztu behar, erregaiak merkatu direla, Espainiako gobernuak subentzionatzen dituelako. Argindarra jaitsi da, argindarraren beza jaitsi dutelako, garraioa jaitsi da, garraio publikoa ere merketu dutelako. Orduan, noiz arte, ikusi beharko da, Espainiako gobernuak noiz arte utziko dien neurri horiei. Berez, neurriak onartuta daude abenduaren 31 arte, bete aipatzen da gauza bera, datorren urtean hauteskunde datoz, hauteskunde urtea da, Euskal Herrian foru hauteskunde dauzkagu, udal hauteskunde daukagu, gero Espainia mailan gobernu hauteskundeak izango ditugu, edo hauteskunde orokorrak izango ditugu, beraz imaginatzen mantenduko dituztela. Neurri horiek entzen dituzten heinean inflazioa berrigoko da. Bai espero da, inflazioa moteltzea, nik uste dut gailurra hori pasatu dugula, zertxo bait moteltzea, eta gobernuak hartutako neurri horiek mantentzen direnean bajuago egongo da. Egun hauetako beste albistetako bat ere bada, lurrak 8.000 milioiko biztanleko muga gainditu duela egunotan, aste artean hain zuzen, atzokoan. Zenolako testuingurua planteatzen du honek? Bueno, azteko eta ben, ez dugu ahaztu behar, Nazio Batuen Erakundeak berak datuak edo aurreikuspenak moldatu dituela, gailur hori 2020-erako espero da, lehen espero zen beranduago heltzea, gailur hori lehenago helduko da, eta hortik aurrera gainbehera etorriko itzateke, ezta? Eta hor, ohituren inguruan eta herri bakoitzeko ohituren inguruan. Gure etorrita, horrekin batera nik aipatuko nuke demografiaren bilakaera, eta egia da Europaren kasuan ez delako, Euskal Herrian beziki jaiotze tasa izugarri jaitsi dela, horrek ekarriko du Europa gero eta zaharrago bat, bai, 2050-erako espero da Europako populazio gaztea 30 urtetik berakoak 1,15 baino izatea, eta honek ekarriko du, eta dagoen ikusten gara, mundu mailan ekonomia Asia aldera, bare ozeano horretara giratzen nahi dela, eta Europak indarra galduko dukela. Demografiaren ikuspegitik, honek ateak zabaltzen ditu, silver ekonomia edo zigarrezko ekonomia da nagusien zaintzarako ekonomia horrean aukera berria sortzeko eta hor negozio berria sortuko dira, bai, nagusiki, Europak eta Estatu Batuek pisua galduko dute, ekonomikoki Asiak pisua irabaziko du,
eta hortan demografiak pisu nagusiango du, beraz, badak eskatzeko nagusi batean, oso gai sakona da, oso gai zabala da, eta hainbat mutur izan itzazkena eta luze joko lezakeena ondo aztertzeak. Eskerrik asko, Niko Kuenka, zetasun guzti hauek emateagatik, hurrengora arte. Hurrengora arte, jo. Hain zuzen ere, azken gai honekin bueltan, ez? Nola hartu duzue balangaren berri hori? Kezkatuta zaudete horren inguruan? Nik uste dut, lehenengo eta behin hori violentzia gehiago ekarriko duela, azken finean jende gehiago, eta nik uste dut elikadura gutxiago, energia gutxiago, material gutxiago baldin badauz hor borroka sortuko direla. Ikusten ari garain bat guda sortzen ari direla hori energiaren kudeak eta lortzeko edo danalako, hori esan nahi dut mundu mailan esate baterako. Gero, berak aipatutakoa, nik uste dut egongo direla estatu batzuk eta herri batzuk oso zehartuta dauzenak, eta beste motatako langilea behar izango direla, ez? Brexit gertatu zen antzeko zerbait, badaude lanbide batzuk jendea, batez ere datorkiz, edo dauzkatelako hori lan baldintza oso txarrak, jendea ez duela horretaz lan egin nahi, eta nik uste dut ordan kanpotarrak ongitorriak izango direla horretarako, eta hori da batzutan hemen komentatu duguna, lan baldintzak horretan hobekuntzak egon beharko dira, eta guztion artean borrokatuko behar ditugu, ezin duguna onartu da etortzea pertsona batzuk esklabo gisa gure amama aitite zaintzera, eta gero non gelditzen diren, ze hori ikusten dugu hainbat tokitan gertatzen dela, badagoela langile masa bat, ongi etorria dela, baina bakarrik lan egiteko eta gero berriro botatzen dituztela, eta hori nik uste dut ezin dugula onartu. Eta orokorrean nik uste dut hori elkarbizitza landu behar dugula, gure artean landu behar dugu zenolako gizartea nahi dugun, baina gizarte hitz egiten dugunean esan nahi du guztiotaz pentsatzen, bai kanpotik datozenei buruz pentsatzea, baita ere, hemen bizi garenok. Zuk lehen aipatu duzuna, hori inflazioa dela eta, edo ez dela eta, akordioak edo lan baldintzak, baina badago jendea ez daukala lanik, edo behintzat ez daukan lan legal bat euki, orduan olako bekuntzak ez dute suposatuko ezer beraientzat, orduan hori zerbitzu publikoak indartu beharko dira, prezio murriztu beharko ditugu, batez ere enpresen etekinak, nik uste dut hortik joan beharko dela, azken finean gizartea dagoela sortuta, hainbat esparruko jendearekin perfil oso ezberdinak dira, eta batzutan bakarrik pentsatzen dugu, hori, langilei, baina langile mota asko daude. Baina, 8.000 milioi pertsona munduan, momentuz, eta goraka doan zifra da, baina zenolako arrakala ez, batzuen eta besten artean. Bai, eta informe horretan argi uzten dena da, geroz eta pertsona gehiago egon, orduan eta handiagoak direla desberdintasunak. Nik kezkatutanago alde batetik bai, eta beste alde batetik ez, eta azalduko naiz. Alde batetik bai, hain zuzen ere, desberdintasun horiek handitzen ari direlako, eta informe horretan esaten du, 100 errenten 20 barne biltzen duela, hartzen duela, eta hori oso kezkagarria da. Eta ez nago keztatuta, zentzu batean, uste duelako eztabaidak lekukotu behar direla, hau da. Iparralde globalean, behin eta berriro ari gara esaten jaiotza tasaren krisi badaukagula, ez garela hazten. Eta ikusten badugu ikuspegi global batetik munduaren egoera, ikusi dezakegu nola biztanleria pila bat hazi den. Ia 10 milioiera iritsiko gara 2050ean, eta horrek ez du esan nahi nolabait, hemen krisi badaukagunik, baizik eta ikuspegi global bat izan behar dugula. Eta uste dut hor, galdera pertinentea ez dela inbeste nola ekidin jaiotze tasaren krisi hori iparralde globalean, baizik eta nola baliatu iparralde global honetan desazkunde hori beste leku batzuetan ere desazteko. Energia krisi baten aurrean gaude, krisi ekologiko baten aurrean gaude. Orduan horrelako errealitate batek nolabait ateak ireki ditzake ere birpentsatzeko ze bizitza eredu nahi dugun, eta nora joan nahi dugun iparralde globalen. Betira ikusita, migrazio mugimenduak egongo direla, hori fenomeno ohiko bat izaten delako, arrazoi ekonomiko, politiko eta klimatikoengatik, baina aukerak ere zabaltzen dira nolabait birpentsatzeko ze mundu nahi dugun eta ze realitatetan bizi garen. Izan ere gaur egun munduko erredia bizita hiriburuetan, hirietan, eta urteak joan ala, geroz eta gehiago izango dira, 10-tik 7 helduko dira izaten hiriburuetan bizi direnak, eta ez landa eremuan, horrek dakarren guztiarekin, aipatu dugu energia krisia, zenolako inpaktuak dituen, hirigintzak baita ere horretan?
Berpentsatu beharko da guztia, ezta? Bai, gertatzen dena da, nik uste dute nahiko erosotasuna bilatzen dugula, eta azken finean gure bizimodua aldaketa bat egiteko, nik uste dut nahiko, fronte egiten dugula, ez gauz perrez gure bizimodua aldatzeko, hori ikusi da pandemian, eta ikusi da azken bolada honetan, ez da, orduan, ez dakit nit, horri buelta temateko zer egin beharko genuke. Ez dekot oso argi. Bueno, badakizue, egunotan Egipton ari direla COP27 goi bilera egiten, Udane Arbeok emango digu informazioa. Klima aldaketaren ondorioak areagotzen ari dira. Itsasmailaren igoera bizkortzen ari da, munduko batez besteko temperatura igotzen, Europako glaziarren urtzak markak hautsi ditu eta muturreko fenomenoak hondamendiak eragiten ari dira. Munduko meteorologia erakundeak emandako datuaren arabera, azken 8 urteak historiako beroenak izan dira. Irtenbide bila klimari lotutako hainbat gaiari dira jorratzen COP27 goi bileran, Egipton. Sharm el Sheikhen izango dira azaroaren 18 bitartean. Azken finean aurten gailurra Afrikan egina ez, gailur afrikarra deitzen zaio, preziski justizia klimatikoa antzinean egon beharko zuen, ez, eta orain arte ikusitako guztia ez alde batetik herrialde batean garatzen ari da zeinetan giza eskubideak hitz mugatuak dauden, eta horrek egiten du protesta soziala eta nolabait ere, egon badago, baina hitz modu mugatuan, ez, eta beldur hori batez ere aldaketari traba gehien jarriko dioten hoien ahotsak adituko direla batez ere, ez? Eta horrek kezka bat sortzen du, ez? Horrek denak nola ze motatako akordiora eramango digun, ez? Luzaroan zintzilik egon den gai bati heldu diote. Aurten lehenengoz agenda sartu dute herrialde garatuenek pobrenei kalte ordaina emateko aukera. Kalte ordaina klima aldaketaren biktima diren garapen bidean dauden herrialdeei, klima aldaketak eragindako kalteengatik. Baina presioa honitz daudere kontra, ez? Beraz, goiz da deus errateko, baina momentuz ez du itxura sobera honik. Gaineratu du klima larrialdiari aurre egiteko baliabide gutxien dituztenak ari direla kalterik handienak pairatzen. Ez dituztelako beharrezko mekanismoak, ez dutelako behar bezalako baliabide ekonomikoak, ez? Noera berean dira inpaktu okerrenak jasaten ari direnak, ez? Eta gero gainera agian erantzukizun gutxien dutenak, ez? Emisio aldetik eta gutxien sortzen dutena direlako, ez? Alde horretik eskatzen duguna da justo erantzule handienak, ez? Orain arte emisio gehien sortu dituztenak, mekanismoak jartzea, bai ekonomikoak, bai bertzen modu batetakoak, funtsak bideratzeko herrialdi hauei adaptatzeko, mitigatzeko eta aukera izan dezaten. Excellencies, distinguished delegates, ladies and gentlemen. Aldaketa handirik espero duzu bertatik? Ez, nik uste dut ezetz, baina nik uste dut klabija aldatu dala, ez? Batez ere ekologisten pentsamendutik zapatu honetan egon zen Manifa Bilbon, jende gitzi egon zala esango nuke nik, konzentrazio esan zan. Eta behintzat mezu aldatu da, orain ez dute esaten hainbeste, zen bat kontsumitzen dugun, edo zelan kontsumitzen dugun, baizik eta sistema aldaketa behar dugula. Eta nik uste hori oso garrantzitsua dela, eta hori da pauso bat emotea, ez dakit, bideo honetik. Egipton egitea eta hor ospatzea zeu zer esan nahi du, suposatzen da Afrika blokea hori presio egingo zuela, iparraldeko jendea bera komentatu duena, hori ordaintzeko edo bideratzeko tresnak, dirua eta behar dena. Ze azken finean hori hegoaldean dauzen estatuak ez dute emititzen hainbeste haien kontsumorako, baizik eta dauzelako lan egiten edo dauzela produzitzen guk kontsumitzeko, zazakita saltzen nahi zen, ez? Eta orduan, hori ez da bat ere justo, eta nik uste dute ara joan garela, ez? Klima justo baten aldeko apostuak egitera, eta horretarako nik uste du sistema aldaketa bat egon beharko dela. Ni ez nahi zuzu positiboa batez ere ikusten dudalako agintzen dutenek edo potere gehien daukatenek ja ez nabil esaten iparraldeko estatuek dauzkatera, baizik eta enpresek, orduan hor nabaritzen da oligopolioen presioa. Eta
horren kontra egiteko, ez dakit tresnak ditugun, edo ze batzutan mehatzatzen dituzte estatuak, eta estatuek egiten dutena da, azken boladan ikusten ari garen, bonoak, diru laguntzak eta olako gauzak egitea, moteltzeko egoera, baina ez dute hori da, haien aurkako gauzak egiten, hori etekinak mugatzeko edo dan alakoak. Lobien presioa, zenloreak ere aipatu duen txago. Eta egia da horrelako goi bilkuretan ordezkatuta daudenak estatuak direla, eta askotan estatuek mekanismo gutxi dituztela, eta mekanismo gutxi izan da ere, bolontate gutxi dutela horrelako egoerari aurre egiteko. Gainera, kontuan izan behar dugu, filtro ezberdinak gaudela alde batetik goi bilkura horietan zer erabaki hartzen diren, erabaki nahiko urriak izaten direla, hartzen diren erabaki horietatik zeintzuk aplikatzen diren benetan, hori beste filtroa bada, eta azkenan ere, zeintzuk daukaten benetan inpaktu zuzen bat krisi energetiko eta ekologikoaren aurrean. Nahiko zaila da esatea, etorkizuna ez zen izango da, baina egia da berandu goazela. Eta gero beste alde batetik, alaitz, zuk esan duzuna, nahiko esanguratsua da Afrikan egitea goi bilkura hau. Lehen esan dugu ez, munduko biztanleriaren aldaketak pisu ekonomiko eta politikoa aldatuko duela Asiara, baino baita ere Afrikara. Afrika asko hazten ari da, eta hor galdera berriak sortuko dira, eta erantzun berriak ere sortu beharko dira. Eta hor datu bat bakarrik, esan dute 2080erako Nigeriak bakarrik Europar Batasunaren biztanle adina kopuru izango duela. Orduan, ikusi beharko dugu ere zerronka sortzen dira horrelako errealitate berrietatik. Ikusiko dugu zen ematen duen goi bilera honek, eta zenolako erronkak eta neurriak hartzen diren hemendik aurrera ere. Gurera itzuliko gara, apustu etzei buruz hitz egingo dugu ere, nahiko lotura duena baita ere ez, arestian hitz egiten ari garen gaiekin, ekonomiarekin eta prekarietatearekin lotura zuzena duen gaia ere badelako. Gauza da gaurkoan joko aretoetan sartzeko kontrol berri bat jarri dela martxan Euskal Autonomia Erkidegoan, nana edota identifikazio beste dokumentu bat aurkeztu beharko da nahi eta ez bertara sartzeko, ikusiko dugu. Apustu etxeetan eta joko aretoetan sartzeko kontrol bat igaro beharko da azaroaren 16tik aurrera EAEn. Toki horietara joan nahi duen edonork nana edota identifikaziorako beste dokumentua aurkeztu beharko du sistema informatiko baten bidez aretoaren sarreran. Eta datu guztiak aztertuko dira jokorako sarrera debekatuen Euskadiko erregistroan. Eusko Jaurlaritzak azaldu zuenez helburu zehatz bat du araudi honek, adin txikikoek apustu etxeetara eta joko aretoetara sartzea eragoztea, eta horrekin batera joko sarrera debekatuen erregistroan dauden pertsonei halako gunetara sarrera mugatzea. Hau da, jokoarekin arazoak dituzten pertsonak edota gaitasun mugatuak dituztenak erregistro horretan daude, batzuk eurek erabakita beste batzuk ordea, adituek gomendatuta. 2022ko otsailaren 22an apustu etxeetan eta joko aretoen araudi berria sartu zen indarrean. Jaurlaritzak 9 hilabeteko epea eman zien mota horretako gunei egokitzapenerako. Sistema informatikoak izan behar dituzte kontrolerako, eta langileek ere informazioa jaso behar izan dute. Azken horiek datorren urteko urrira arte epea izango dute formakuntza hori jasotzeko. Horixe gaurtik aurrera indarrean dagoen neurria, beste galdera izango da, beteko da, nola ikusten duzua? Nik lehenengo eta behin, nola utzi dute ipintzea olako apostu etxeak eskolatik gertu, hori nik uste eragin elkarteak egin zuen kriston lana, ikusteko non dauden kokatuta, hori burriztu nahi bali baduzu, hori borondate politikoa egongo balitz, hori ez zuten onartuko, eta onartu zan, eta hainbat tokitan dauz eskolatik gertu. Gero, beste aldetik, ni ez nago hori apostuen aldekoa, baina arrakala digitala hor dekogu, egin behar duzu hori internetez, ez dakizer, orduan hor, jende batzuk geldituko da kanpo. Gero, zuk esan duzuna, nork egin behar du hau bete araztea? Ze langileek joan behar dira polizia moduan esatera hor bebai beste akatz bat ikusten dut, eta hirugarrena, mugikorrean jolasten dutenek zer, edo tabernetan dauzen makinak zer. Nik ikusten ditut
fronte batzuk dauzela eta ez dakit arautegi berri hau kontutan eukitzen dituela. Apustuekin inguratuta gaudelako, nola baita esateko? Bai, niri harrigarria iruditzen zait orain arte horrelako neurri hau ez hartzea. Kontsentsu sozial badago esatean apustuak nolabait gaixotasun badirela, dependentzia hori gaixotasun bat izan daitekela, eta horren kontra borrokatu behar dela. Hor kontsentsu badago, eta gero hainbestetara dugu neurri hau ekartzen, eta ez dut uste neurri oso komplikatua denik. Zain, hain tasatuak baldin badaude, existitzen diren apustu etxeak, existitzen hipodromoak eta kasinoak, nahiko errez ez egiteko horrelako neurri bat sartzea, baina ez gaur, baizik eta orain dela urte batzuk. Eta gero bestalde batetik, uste dut deskonexio bat dagoela ere, horrelako neurrien eta bizi dugun munduaren artean, apustu gehienak ez dira ematen horrelako guneetan, apustu gehienak interneten bitartez ematen dira, eta hor sarbidea oso erraza da adin txikikoentzat eta gaixotasun bat dutenentzat. Eta hor hartu diren neurriak ere nahiko urriak izan dira. Hor eztabaida egon zen bere garaian Kontsumo Ministerioaren barruan, nolabait publizitatea murrizteko, baina egia da ere debekurik ez dela jarri joko hoien ugareketari eta ez da ere adin txikiko arazoak dituzten erabiltzaileei. Normalizatuta daude edo dago jokoa gizartean? Bai, nik uste dut gaur egun pila bat, gainera hori individualismoa dela eta jendea jolasten du eta gero jolasten dut esan dut hainbat jolasean, baina gero dago apostu puntu hori, baina batez ere hori adin txikiko jendeen artean zoramena bat da. Eta gero, beste gauza bat, hori bai murriztu aldute eta murriztu zuten apurtxo bat iragarkien kontua, baina gero loteria hor dekogu, ez? Eta horrein gabonetan, da desfase hutsa, ze jendea dirutza gastatzen du olako gauzetan, baina hori kudeatuta dagoen ez estatu mailan, haiek etekinak ateratzen dituztenez, hor bai sartuko dute eskua, horretarako bai ziurtagiri bat eduki beharko duzu, dinot. Eta ez hori bakarrik, hor badago bestelako diskurtso bat esaten duna gure kulturaren barruan dagoela hori, ez? Bai loteriaren kasuan, baina baita hori Euskal Herrian askotan hitz egin dugu edo esan dugu, nolabait pelotaren kasuan, zesta-puntaren kasuan edo beste joko batzuetan, apustuak lotura zuzena duela kirolarekin, eta apustu gabe kirola ere etzela existituko. Orduan uste dut eztabaida sakonagoa dela, eta askotan ere berrikus beharko genituzkela ditugun jokabide asko. Nigo batzen ez txikitan, etxean kiniela egiten genuela, eta hori oso normalizatuta zegoen, gaur agian ez, bestelako apustu batzuk daudelako, baina jokabide horiek ez badira berrikusten, azkenean beti sortuko dira apustok egiteko modu berriak eta jokatzeko modu berriak. Hori igual txikitatik eta eskolan pedagogia bat egun barko dela horretaz, ez? Azken finean, zuk aipatutakoan, nik uste dut gu txikitan, jolasten genituen nolako gauzetaz, izan zen familiatik datozen ohituragatik, ez? Osa dinot, ez da gauza bat gure barruti sortzen zana, baizik eta etxekoekin jolasten genuen, hori iturrean nolan, zadinot, ez dakit, ohitura bat dela, eta nik uste dut horretarako pedagogia bat dagoela, baina aipatutakoa, etekinak nork kudeatzen duen, eta horrekin lotura zuzena dauka, zen nolako borondatea dagoen, super berandu etortzen dela, nik uste dut, hori, apostu etxean sortu dira txanpinoi bezala azken urte hauetan, eta inork ez duki kontutan hartu olako arautegi bat beharrezkoa zela, eta gero, esan duzuna, interneta, mugikorra, tabernetan dauzenak, zer, hori arautegi barruan dauz, edo gabonetako loteria, hor sartuko dira, hori erosteko beharrezko izango da ziurtagiri hori, eta gero lortzeko ziurtagiri hori kasetagune batera joan marzara egin behar duzu, hori ez dauka zentzu handirik. Zena dut, badagoela jendea hori ez duela egin. Gara ekonomiko zailekin, zenolako lotura egiten duzue jokoaren indartzearekin? Aipatu duzu lehentzeago, ez? Non dauden kokatuta, ikastetxe ondoan, zenolako auzoetan ere, ez? Auzo prekarionetan, on daitezke gehienak, Mikel? Bai, eta langile klaseko auzoetan daude batez ere hori agian, ez da inargi ikusten Euskal Herrian, agian bai, baina ez da inargi, baina Madrilera baldin bazoaz, edo beste hiri oso handi batera, metropoli batera, oso argi ikusten da ondo den apustu etxeak. Hor badago nolabait sistemak saltzen duen esperantza faltsu bat, hau da, enpleguaren bitartez edo bestelako mekanismoa batzuen bitartez zure bizitzazin baduzu garatu, lasai sistema bat dituela bestelako aterabide azkar batzuk zure ongizatea bermatzeko, eta apustuekin hori gertatzen da, saltzen da esperantza faltsua bezala, eta dirudi apustuen bitartez zure bizitza konpondu dezakezula, eta askotan gertatzen dena, eguneko 99,9an da justo kontrakoa, sekulako dramak daudela familien artean, sekulako dramak daudela
pertsonen bizitzaren eta gainera buruko osasunaren artean, orduan egoera nahiko dramatikoa da. Eta gainean nik uste dut oso argi dagoela, pasatzen baldin bazara olako leku batetik perfila, dira gazteria, kanpotar pilo bat dauz hor, eta langile beko mailakoak. Ikusten duzu, nortzuk jaten dute mezu hori. Eta nik uste dut oso askarrak direla hori mezuak trasladatzen eta hori saltzen, ez? Ba, eta lehen agian bazuden, nolabait, apustua egitea bazegoen evento sozial batekin lotua, edo ritual sozial batekin lotua. Ba, hipodromarekin ikusi dezakegun bezala, pelotarekin ikusi dezakegun bezala, inkluso, esan nuke klase ertain altuko gauza bat zela, ez? Evento sozial horren reprodukzio sozialerako mekanismo bat zelako. Baina gaur egun kontrakoa ikusi dezakegu. Evento sozial bat izatetik, individualizazio prozesu batera joda, eta klase ertain altuko fenomeno bat izatetik, langile klaseko fenomeno bat izatera bihurtu da. Hori zergatik da, ohitura aldaketak badaude, baina agian ere errentagarritasun ekonomikoa ere atzean dago, enpresa konturatu dira askoz errentagarriagoa dela, guztia jokatuko duten pertsonak zirkulo horretan sartzea, evento sozial konkretu batzutera mugatuko den fenomeno ekonomikoa bultzatzea baino. Gainera, ikusten baino baituzu apostuetxeak gero eta itxiagoak dira, ez dira erdi souloak, ez? Dinot, ez da gauza bat, ezakite, basukera ipatu duzuna, ez? Evento sozial bat izango balitz bezala, edo kasinoa hori buruan daukaguna, ez? James Bond bere martiniarekin, eta, dinot, guztiz kontrakoa da. Jendea hor buru belarri, ez dakit, nahiko, kezkagarria, bintzat. Gezaldatuko dugu, naiz eta agian zirrikituren batean baita ere zerikusia izan, eta hori da Deustuko Unibertsitatetik datorren ikerketa bat, drogamenpekotasunen institutuak egindako inkesta baten arabera, ezta? Zenolako kontsumoa dago neraben artean substantziai dagokionean, drogari dagokionean, eta naiz eta berantzako joera bat badagoen kontsumo maila oso altua jarraitzen izaten du, aipatu dituzte. Alkohola, tabakoa, kanabisa, estasia eta bestelako kontsumoak ere, baina baita ere psikofarmakoak, ez? Hauxe da agian ere gizarte mailan badagoen, naiz eta medikuntzaren alorretik, ez? Eta botika moduan hartzen den, ez? Baina bada aipatzekoa, ez? Garaiotan zenolako, eta batez ere emakumeak, zenolako psikofarmako kopurua hartzen duten gure gizartean, alaitz? Bai, nik uste dut normala dela, nik uste dut ondorio bat, ez? Zenolako krisian gauden, eta azken finean bebai individualismoa zer sortzen duen, eta onartu behar du emakumeak askotan ia egun osoa pasatzen dutela bakarrik eta etxean. Orduan nik uste dute gaixotasun mentalak areagotu egin direla, gazteen artean bai sare sozialekin batera bai areagotu direla, eta orduan nik ulertzen dut hori psikofarmakoak edo hori kontsumoaren igoera. Zentzua dauka orokorrean, ez? Eta nik uste dut hor bebai inbertsio bat egin beharko dela, zen nik uste dute gero eta gaixotasun mental gehiago egongo direla, pandemia ostean nik uste dut igoera ikusi dela orokorrean, eta orduan normala ikusten dut olako farmakoak hartzea, eta behin komentatu genuen hori antibiotikoen eta horren, karo, igual hasieran hartzen duzu zer eta eragina dauka, baina gero eta gehiago behar izango duzu, eta orduan, azkenean, menpekotasun bat egongo da zure bizi moduan. Nik txostena bere horretan ez dut irakurri, baina nahiko deigarria egiten zait, horrelako kasuetan beti hitz egiten duela ikuspegi kuantitatibo batetik. Handitu diren, txikitu diren, mantendu diren kontsumoak. Baina oso gutxitan hitz egiten dugu ikuspegi kualitatibo batetik, eta uste dut hori determinantea dela ikusteko ze gizarte mota daukagun. Zer niri ez dit balio esatea, tabakoa edo alkohola handitu edo txikitu dela, datu bat esanguratxo izan daiteken agian, baina batez ere, interesatzen zaidana ikusteko ze gizarte mota daukagun da nola kontsumitzen diren droga horiek eta zertarako kontsumitzen diren droga horiek. Eta apostuetara bueltatuz ez, lehen agian alkohola kontsumitzea bazen edo droga kontsumitzea bazen sozializatzeko, kolektibizatzeko ritual bat. Ez dut esango hori ona denik, baina bazen horretarako.
Eta gaur egun bihurtu da individualizaziorako edo zure arazo pertsonalak nolabait arintzeko mekanismo bat, eta uste dut hori nahiko determinantea dela ikusteko ere droga kontsumoak zertarako erabiltzen den eta zeri erantzuten dion, eta askotan horrelako txostenek ez dute jasotzen informazio hori. Eta psikofarmakoen gaiari helduta, uste dut oso kezkagarria dela, zer handitu da, errezetarekin hartzen direnak, errezetarik gabe hartzen direnak, eta zuk esan bezala batez ere emakumeen kasuan. Eta horrek atzean daukan diagnostikoa oso larria da gaixotasun mentalak handitu direla, eta gure bizitzatik eratorritako antsietate eta bestelako arazoen realitatea nahiko larria dela. Baina nik uste dute sare soziala behar dugula, nik uste dute gero eta individualismo gehiago baldin badau, olako gauzak ez dut esaten gaixotasun mentala konpondu aldirela lagunekin ibiltzen, baina igual, ez dakit, beste era batean konpondu alduzu, jendearekin hitz egiten edo ateratzen kalera edo alakoa. Nik uste dut bebai, gure bizimodua aldatu denez, horrek ondorio, dakarren ondorietariko bat, hauze da, dekogula hor buruan daukaguna, ez dakigula zelan kudeatu, norekin kudeatu, ez? Bai ikusten du superkaskagarria dela, Bai, eta gero publikatu diren datu ikusiz, klaro, agian tabakoaren eta alkoholaren kontsumoak datu horiek agian egia izan daitezke edo nahiko errealistak izan daitezke. Baina galdetzen diogunean gazte bati ea kokaina kontsumitzen duen, edo heroina kontsumitzen duen, edo bestelako kontsumorik duen, klaro, hain estigmatizatuta dago droga hori, ze galderak erantzunak ez dakit hurbiltzen diren errealitate horretara, edo hor distortzio estadistiko bat dagoen, benetan ezagutzeko ze datu ditugun, edo zemen errealitatea orduan, datuak ere printzekin hartu behar dira. Egia da hori ikentzta izanik eta hain tabua den gaia ere izanik eta hainbat ertzituena kontuan hartzekoa hori ere. Solasaldia amaitzeko minutu gutxi falta direnean beste gai bati helduko diogu, Donostia aldera joango gara, Loriolako kuartelen inguruan badagoelako adostasuna, Donostiako udala hain zuzen ere erosi dituelako lursaiak ikusiko du. Uda da, hiri baten historian ematen diren momentu berezi horietako bat, ez? Hiriaren etorkizunari begira, pauso bat markatzen dutenak. Atzera begira, zen badin badegu, gure hiriaren historian hau da kontinuo bat. Adostu dugun prezioa, 63.300.000 eurotako prezioa da. Udaiolako kuartedek betetzen duten leku horrek, 17 hektarea eta erdi ditue da. Hau da, lurroien zabaldera. Ibaiaren papera garrantzitsua da, eta baldintzatu egin du ere neurri handi batean hemen egin beharreko operazioa. Dakizuten bezala lurra 2,75 m igo egin behar da. Bi zubi berri eraiki behar dira, gaur egun dagoen Alfonso Amairugarren edo Urdintzu zubia erabat lekuzkanpo dago obstakulo hidraulikoa daudako konsideratua uraren aldetik, hori aldatu egin behar da, pidarik ez duen beste zubi bategatik, beste zubi bat aurre ikusten dugu, eta baita ere lorategi hiriaren parean oinezkoentzat pasareda bat topoaren geltokiarekin auzo guztia konektatzeko. Nola baloratzen duzue udalak lurzoru hauek erosi izana 70 milioi baino gehiagotan? Nik uste dut etxe bizitza beharrezkoa da, eta behar denean espropiazioak ondo atorkigu. Dinot, erostea ezagizen bat milioi ejerzituari emoteko, beharrez gero espropiazioak horretarako daude, olako gauzak salbatzeko edo. Eta gero beste aldetik, eredua izan aldala, hori positiboki hartzen dut, igual hemen hori zezen plazaz bada erabiltzen, gauza bera egiteko. Nik uste dut, berri hona dela, ze bi anomalia konpontzen dira, alde batetik anomalia urbanistiko bat, ez dauka zentzurik kuartel bat hiriaren erdian egotea, eta beste alde batetik anomalia politiko bat, eta da jertzitoa hori, Donostiko erdigunean egotea, horrek ez dauka zentzurik. Ikusi beharko da ere, ejertzitoan nora bideratzen duten, ze asko esaten dute Donostiatik ez duela alde egingo. Bada beste berri pozgarri bat, gezurra dirudien arren, kuartelak edo bierekin behintzat mantentzea. Zergatik horrek ere, nolabait, gutxituko duelako errentagarritasunaren edo negoziarako horren tentazioa. Eta gero beste bi arrisku ikusten ditut. Eta da,
alde batetik esan dute, eraikiko diren etxe bizitzen 60% merkatu librera aterako direla, eta horrek sakontzen du Donostiko etxe bizitzaren arazo guztian. Eta, klaro, orain arte, nolabait, kuartelak muga bat ezartzen zion Donostiko erdigunean gertatzen ari zen prozesuari. Eta Martutene edo bestelako auzoak nolabait liberatzen ziren prozesu horretaz, naiz eta ondorio batzuk pairatzen zituen. Orain, Goiak esan duen bezala, kontinuum bat gertatzen bada, erdigunetik zabaltzen den, hiriaren logika hori zabaltzen bada, periferiako beste auzo batzutea ere, etxe bizitza arazoak eta prekaritate arazoak zabaldu daitezke auzo horietara, eta, errentagarritasunaren logika hori ere produzitu daiteke, auzo horietako etxe bizitzetan, orduan, aukerak bai, arriskuak ere bai ikusi beharko da zein den bilakaera. Hirigintza proiektua dagoelako mahai gainean, hain zuzen ere 1.500-1.700 etxe bizitza inguru egiteko, baita ere ekipamendu publikoak izango dituztela alboan eta bar, galdera asko mahai gainean oraindik. Nire gustatuko litzaiake hori eraikitzerakoan ea prozesu partizipatibo bat egon den, baina benetan partizipatiboa izan dengo dana, ez? Osea, nik uste dut bai etxe bizitzaren arazoa mahai gainean dagoela, zuk aipatutakoa orduan egiten baldin baduzue, alde batetik nik ez nuke zer ordainduko, ze behar baldin bada esan dudana, eta beste aldetik hori zenbat ipiniko diren hori publikoan, eta ze irizpideak eduki behar dituzu aukera hori eukitzeko. Eta gero badago akordioaren beste elementu bat oso gutxi aipatu duena, eta da Donostiako udalak ere Defentsa Ministerioari erosi dizkiola hainbat partzela Ulia mendian. Eta niri oso harrigarria iruditzen zait. Defentsa Ministerioak Ulia mendian Donostian partzelak ditu bere erabilpenerako, hau da, hiritarren erabilpenerako izan beharko litzateken espazio berde batean, ejertzituaren partzela batzu daude. Uste dut horrelako anomaliak asko daudela, Bilbon ere bai, beste hiri batzuetan ere bai, eta oso gutxi ezagutzen ditugula. Eta orain arte izan ditugula hainbat ekipamendu militar polizial sartuta hiriaren erdigunean, eta horiek erabiltzeko eskubidea daukagula hirian bertan bizi garen ona delako. Azken finean, agerian gelditzen da ez da ere, hirigintzaren barrunbe horietan zenbaterainoko jakitun gara herritarrak eta zenbaterainoko parte hartzea dugun ere politika horietan, ez? Bai, hori askotan gertatzen zaigu, dinote Auzo-Alkate Federazioan batutan hori Plan General de Ordenación, eta zauz hori irakutzen da, batean gelditzen zaba, zuz esaten duzula. Kontxo, eta hau ematen du, hau dala berdea, eta batean berdea kontutan hartzen dute, hau zonalde berdea izango alitz, eta batean da holako lorontzia, eta gelditzen da, kontxo, hola nire bai gehitzen ditute metroak, ez? Eta nik uste dut jakintza bat dagoela, eta igual gardentasun gutxi dagoelako edo, eta zuk aipatutakoa hori jakitea nik ez nekien, eta flipatzen ari naizen momentu honetan. Eta gainera Donostia daukan arriskua da Bilbori gertatu zaion berdina, ez? Uste du badagoela nolabaiteko rekonbertsio urbanistiko batean, eta hor sartu ditzakegu operazio ezberdinak, sartu dezakegu hitz egiten ari garen hau, sartu dezakegu metroaren gatazka guztia, sartu dezakegu turistifikazioa, orduan, albiste hona da, hartzen badugu isolatu moduan, hartzen badugu individualki erosketa hau, baina kolektibo guztia ikusten badugu, bilakera guztia ikusten badugu, arrisko asko daude, erabiliko dute zuzen ere prozesu horretan sakontzeko, eta hori orain arte ikusi denaren arabera Donostiko biztanleentzat ez da positiboa izan. Dena den 160 eta 140ko balantza horretan, ez dakit nik diru publikoz ordaindutako zerbaiti etekina alteratzeko zenbaterainoko legitimitatea dagoen, aipatu duzulako, 160 izango direlako alokairuak, baina merkatu pribatukoak. Eta kontuan hartu, kopuru hori legeak esaten duen minimoa dela. Orduan, apostu argia da, guazen minimo legal hori betetzera, beste guztia bideratzeko etekinetara. Egongo balego, benetan borondate bat, etxe bizitzaren arazoari buelta emateko, bestelako politika publiko bat egingo litzateke, baina ikusi ezakegu nola hori minimo legala beteko dugu, eta hori ikusiko dugu, zer rentagarritasun ekonomiko ateratzen den operazionetatik. Orduan, pelotazo bezala izendatuko operazio bat izan daiteke, agian bai. Eta gainera, kontuan izan, bi kuartelen mantentze hori, bierekin horien mantentze hori, momentu honetan epaitegietan dagoela. Orduan ikusi beharko da ere, hori nola bukatzen den. Etxe bizitza azken finean ikusten dute negozio moduan, eta hori da aldatu beharko dana, ez?
Hemen utziko dugu gorko sondazaldia. Ezkerrik asko beste behin gurean izategatik, Alaitz Argandoña eta Mikel Alvarez. Eta ordubetatik aurrera, eguneko albiste nagusiak, Karolina Suarez lankidaren eskutik ondik.